Hiriguneak garaian garaiko beharren eta erabileraren arabera diseinatzen dira. Baina urteak joan, urteak etorri, gune horiek berritzeaz gain, birmoldatu ere egin behar dira, erabilera berrietara egokitzeko. Bidebietako parkea auzoko erdigune eta ardatza da. Baina urten poderioz, gune hori birpentsatu beharra zegoen, bizikidetzarako eta aisialdirako espazio berri bat sortzeko. Bidebietako biztanleek, barrutiko batzarrak, herri partaidetza zerbitzuak eta udaldeko beste hainbat sailek, parke berria diseinatzeko eta forma emateko partaidetza prozesu bat burutu dute, elkarlanean. Hainbat fasetako prozesua izan da. Hasteko, auzoak dituen beharrak identifikatu eta auzotarren proposamenak bildu dituzte. Parkearen eta parkeko ingurunearen egoerari buruzko diagnostikoa eginda. Eta parkea hobetzeko eta parkearen erabilera indartzeko ekintza zehatzak zehaztu dituzte. Azken proiektua onartuta dagoia da. Horren arabera, parkea erabat berrituko da eta zabalgune handiak izango ditu. Haurrentzako hainbat jolasgune jarriko dira, baita urtxorrotak ere, udako beroaldietan freskatzeko. Gaztei dagokienez, kirolkantxa bat izango dute, armaila eta guzti. Eta adinekoek ariketa fisikoa egiteko gune berri bat ere bai. Zuhaitzak, lorategiak, eserlekuak eta pergola bat aire zabalean gustura egoteko. Eta bideak, auzoan alde batetik bestera errez eta paseoan joan aldizateko. Irisgarritasun osoz. Zalantzarik gabe, Bidebietako parke berria bizikidetzarako eta gustura egoteko tokia izango da. Laizter hasiko gara hori guztia gauzatzen. Bidebietako auzotar guztien ametsa egia bihurtzen.